gelako airea pikin bat astundu da, eta horregatik arratsaldea bere arrasto astuna joan dauzten espazio kubiko horretan. Minutuen igikera geldoa senti daiteke, taksimetro baten zenbakiak balira bezala. Klik, klik eta beste klik bat. Maitagarriak egoera osoa menperatzen du. Giroaren momentu doiaren esperoan dago. Oso gutxi falta da. Mutila zeharo hipnotizaturik gelditzen denean, besoetan hartu eta begainean jarriko du. Musu bat emango dio eta hitz leunen konpasean bere konfiantza irabaziko du. Biluzi egingo da eta bere emakumezko azalaren gainean ibilaraziko dio mutikoari eskua. Ostailu borondate bakoa izango da bere haragiaren errepideetan zehar eta ate guztiak irekiko dizkio. Everything is ready. She's sitting down.